Azpeitiara joango gara, Nagore Aramendiren familia ezagutzera. Etxe barruraino sartuko gara. Nagore, Gabon? Bai, Gabon. Nagore, zenbat zarie familian? Zazpi. Zazpi! Aizu, heldu zaizkizu ja fakturak, argindarrarena esate baterako? Ez, oantxa initzen notizia entzuten da, igual ez behituta hobe gaina gure etxien. Hobe ez behitzea, baina behitzen edo begiratzen ez baduzu ere, pagatu egin beharko duzu, ez da Nagore? Zer uste duzu, gastu handia izango dela? Konfinamendu egunetan egindako kontsumoa dela eta? Bai, dudik ez da, egun osue tresna danak martxan dazkeu, eta gaina berditeu. Ordenadorak eta mutilek eskolako lan egiteko berdituzte, telebista neskak nahi debe entretenitzia, danak martxan dazkeu. Zein da, gehienetan jartzen den tresna? Ez dakit ordenagailua ote den, garbigailua, bajila garbitzekoa, zer da gehien jartzen dena? Bi ordenadora egun osun martxan, hori fijo. Eta garbigailure martxan dabilkigu, oain neskak askotan sukaldien o pasteltxon batzuko bizkotxu zezein nahi badeu labi ere bai, askoz gehiago, danak askoz gehiago. Nagore, baina gero, baten batek esango luke, bueno, aurreztu, baina nola aurreztu daiteke etxean egun osoan sartuta baldin bazaudete, ezta? Nik aurrezteko zaila ikustet, momentu hau alda mouen pasain berda, eta gastatzen gastauta. Zazpi izan da, zera, ez dakit, neurri berezirik hartzeko erabaki hartu duzuen gastua dela eta. Hau da, faktura handiegia ez izateko, ez dakit, argiak itzaltzen hasiko zadeten, trukoren bat baldaukazu Nagore? Keba, ez. Oaindik hain ez gara, olako ez pentsatzen hasi. Normalidadien segitze dugu. Bueno, normalidadean, baina etxe barruan. Nagore, nola daramazue konfinamendua, oroar? Goizetan jaiki, gozaldu, eta bizarrenak bi mutilek ja eskolako lanak inaztegia. Eta guk bazkaile ipini eta liburun bateo irakurri. Nik aprobetxetez bazkaldu aurretiken kirol pixkete iteko, berriz datez, pixke deskargatzeko. Bazkaldu eta siesta, ite du normalin. Eta siesta inda gero neskak inazten naiz eskolako lanakin da mutilek ordu nite bekirola. Bueno. Eta ja faldu eta telebista pixket ikusi eta jazta. Hor fakturak ikusten ditugu, aste hau izango da apur bat komplikaua, batez be gastua dela eta, ez da? Beldurra altzara, Nagore? Ez dakeu beste erten bideiken. Hemen gastatzeana ezin dugu ebitau. Eta etxin eoteko ere pixke komodidadie berdeu. Bestela, akabo, laupaetan hartien, hainbeste egunin da gaina argile birazi berbadeu. Argindarraz hitz egiten ari garela, dana elektrikoa aldaukazu. Esan nahi dut, kalefazioa ez dakit jarri behar izan duzun, hotza izan da, elurra ere, zenbait lekutan. Horre ere gastua nabarituko alduzu, Nagore? Bai, bi egun izan dira aste honetan, bai, hotza indunak. Eta eskerrak aurroko egunek eta epeletiken jundin da kalefazioa piztu berrik ez da neon. Baina hotza indunin, bai, berriz martxan jarri berriz da. Nagore, gastuaz aparte, orain arte hitz egiten egon gara, etxe barruan, hainbeste ordu elkarrekin egon da, tirabirak sortzen direla. Hor zuen etxean, nola dago, panorama, egon aldira tirabirak? Bueno, normalidadien barrun egon dira tirabirak, baina, bai, beti otea. Batek telebistan gauza bat ikusi nahi dula, bestik ez, baina, bueno, neko ondo da markiguak esan, Bueno. Norra aserretzen da gehien? Hau, galdera, horrondoan dauzkazunei, luzatzen diet. Altxa dezala eskua, igul, umore txarrena daukana edo, zein da? Neska mutilok, eurek, esan dezatela. Inopez. Danak umoretsuak dira. Ama, seguru asko. Ama alda? A ber, seme alabok, esan, zein da? Umore txarra daukana, ama? Aita? Ez dut esaten. Esan ba. Zein, ama da, ama dala. Bronka asko botatzen aldizute, edo ez? Bai. Txintxorpegia daukate, Nagore. Txintxorpegia daukate. Izango da telebistak kameraren aurrean bai, baina gerokuak, ez?
Neiko formala diegile esan, Bueno, nahiko formalak dire. Nagore, Bai. eskarrik asko zuen etxeko atea zabaltzeagatik, sartu gara holan, zuzenean. Ia konfinamendua, hemendik aurrerakoa ia hobeto, eta batez be, ia faktura hoiekin lasai lo egiteko aukera daukazuen. Eta, bueno, ikusten dudanez nahiko ondo hartzen ari zaete, Bai, momentun ezingo beak jau ez. Aber, lehenbailen pasatzean dana eta normalidadea bueltatze gehan. Hoixe, Nagore, azpeiti armajoak, hemen petopetuak, euren etxean sartu gara, eutxi goiari, eskerrik asko, Nagore. Besarkada handi bat. Eskerrik, bai, berdin. Aio, familia! Ja.